Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur momentuz argindarra daukagu. Ez dakit gogoan duzuen, baina duela urtebete Europako hainbat txokotan argi gabe geratu ginen. Irratsaioa amaitu eta berehala itzali ziren argiak. Egun hartan gertatukoari buruz orain arte argitaratu diren txostenen arabera, faktore askoren konbinazioaren ondorioz gertatu zela dirudi. Hasiera batean larrialdiak kalte materialak soilik eragin zituela uste bazen ere, kalte handiagoak ere eragin zituen. Ez genuke ahaztu nahi, Basauriko zaharretxe batean egoiliar bat hil egin zela, emakumeak oxigenoterapia behar zuen eta. Bitartean beste askok festa giroan eman zuten eguna, eta kaleak bete egin ziren. Hori ere izan zen egun horren errealitatea. Otro apagón, vamos pa los bleachers a prender un blon. Antes que a Pipo le dé un bofetón. Puerto Rico está bien cabrón, ey, está bien cabrón. Puerto Rico está bien cabrón, ey, ey, ey. Pichea Maldiva, yo me quedo en Palomino, ey, si no me voy pa' redes. Un saludo a mis vecinos, ey, aquí el calor es diferente, el sol está ahí, no, ey, la capital del perreo, ahora todos quieren ser latinos, no, ey, pero le falta sazón, batería y reggaetón, ey, ey, cuido conmigo. Musika tresnak kalera atera zituzten hainbat musikarik, gitarra baten bueltan asko izan ziren orduak abesten eman zituztenak. Beraz, musikari bat aipatuko dizuet, Willie Colon estatubatuar salsa musikaria eta gizarte ekintzailea izan zen gaurko egunez jaioa 1950ean. Tronboi jotzaile gisa hasi zuen bere ibilbidea, baina abestu, idatzi, ekoiztu eta antzeztu ere egin zuen. Colon salsa musikaren aitzindaria izan zen eta generoan gehien saldu zuen artista. Fania Recordsekin lotutako New Yorkeko eszenan funtsezko figura izan zen. Zuekin Julen Goikoetxea Orbegozo, egun on Julen? Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egun on. Egun on. Zuekin Xabi Arrieta Gonzalez, egun on. Egun on. Eta Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on, bai. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide, ezin diot parrari heldu gure txatean, Gorkak hermanos de leche idazten duen bakoitzean, ze denak zaizkio hermanos de leche Gorkarentzat, Gorkari, eta tira, gaur bigarren kafeak 1172garrena du, oraingoan bai asmatu dugu, goizak 10:16, apirilak 28, gu 5 hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan, esandakoa, entzuleok, ongi etorri, bigarren kafean zaretela, Naiz Irratian. Entzuleok, honekin abiatuko dugu gaurkoa, eta gainera, akaso gauzatxoak datoz, Muganen hurrengo kontzertuari dagokionez, ze badaukagu gogoa, eurak zuzenean ikusteko, eta uste dute sarrera batzuk zozkatu ahal izango ditugula laster, baina hori Pablo Zurutuza konfirmatu beharko digu. Berrietan, ur berrietan, zurekin. Bi begietan, arnasten duzuna. Eta beldurretan, min berrietan, zurekin. Nire egietan, arnasten duzuna. Oh, bai, bide zigorretan, irensten duzuna. Geratzen dena Muganen azken kolpe hontako kanta, eta badakigu eurak maiatzaren 17an Donostiako Antzoki Zaharrean izango direla. Akaso guk sarrera pare bat ere izango dugu entzuleok zuen artean zozkatzeko esan da bezala, eta laster Pablo Zurutuza eta Mugantarrak gurean elkarrizketa akustikoan ere izango ditugu kontzertu horren aurretik maiatzaren bigarren asteazkenean uste dut gurean izango ditugula, oraintxe buruz ari naiz, baina lasai, data ondo itxita daukagu. Bide zigorretan, irensten duzuna, geratzen dena. Ia sakonetan, heltzen zarenean zu, erabaki bat. Maite duten tarteari leku egin behar diogu eta Julen Goikoetxea Orbegozo, zuri dagokizu maite dut hauekin abiatzea. Bueno, askotan esaten da, ez, beti ez dagoela zerbait esan beharrik, askotan zer esanik ez daukazunean edo hizketaldi batean zaudenean edo norbaitekin egoera jakinen batean zaudenean, Beti ez dagoela zerbait esan beharrik, badaukagu joera beti zerbait esan behar horretan, eta askotan ba nahi gabe hanka sartzen da, edo ez duzu behar dena esaten, edo akaso ondoan daukazun pertsonak ez du zure hitzik entzun beharrik ere. Akaso berak kontatu dizu zerbait, eta zuk ba, ez badaukazu ezer esateko, edo hobea da askotan isilik geratzea, zaila da aldi berean, ze askotan hutsune horrek deseroso sentitzen gaitu, eta kontua da, badaukagu kuadrillako baten bikotea, ba, minbiziarekin dago, ebakuntzarik ezin zaio egin, eta bueno, ba, pronostiko txarra daukatena dena esaten hasita, eta kuadrillako kide honekin, egia da azken aldian, ba, askorik egon gabean nintzela, ba, etxean daukaten egoera dela eta, WhatsAppez mezu bidez eta hitz egindakoa bai, eta atzo topatu nuen, lehenengo aldiz, ba, azken hilabeteetan, aurrez aurre, eta berarekin hizketan, ba, bera kontatu zidan zein den egoera, eta momentu batean, ba, sentitu nuen, ez, zer esan behar dut nik honi? Bizitzen ari direnarekin, ba, bueno, ba, animoak eta ematen dizkiozu, baina askotan, ez dakit nik, zortez gertu horrelako egoerarik ez dut, bizi izan, ez zait tokatu horrelakorik, bizitzea, ez dakit zer sentitzen den, uste dut hutsala dela gainera, ba, bere lekuan jarri nahi izatea, ze ez dakizu zer ari diren, bizitzen, eta geratu zitzaidan sentsazio hori, ez, gauza bat askotan esaten du, esan dudan hori, ez, ez dagoela zerbait esan beharrik beti ere, baina ezberdina dela geratzen zaizun gorputzaldi hori, jo, ez diozu esan, ez daukazulako, iruditu zaizulako ez daukazula ezer esan beharrik, edo ez diozu ezer esan, ez zenekilako zer esan, ez? Bere egoeran jartzen saiatu zara, baina ezinezkoa da, eta, bueno, atzo egoera hori tokatu zitzaidan, eta, bueno, hemendik, ba, besarkada bat kuadrillakoari eta bere bikoteari. Nahi duzuna. Gezurretan. Xabi Arrieta González, zein da zure maite duta? Ba, gaur ere negatibo nator pixkat. Gaur ere, bai, azken aldian, ostras, gauza esango dizut. Realak kopa irabazi eta Bai. bizitzan sinisten zenuela esan zenuenetik, dena maldan behera etorri da, eh? Bai, agian isilik nintzen egun horretan. Bai. Ba, kontua da, maiatzan 8 ostiralako egitarau hortan, ba, atzo saioa amaitu ostean, ba, hizketan egon ginen, nola egin, zer egin. Ba, hortik aurrera algoritmo guztiak txirrindularitzaren bideoak, argazkiak eta horrela azaldu zizkian, eta bideo bakoitza ikusten nuen, geroz eta gehiago estresatzen nintzen, ba, hola, zerbait gauza berri bat lehen aldiz egin behar dudanean, ba, nahiko nervioso edo jartzen naiz, ondo preparatuta nahi dut joan, ba, nere gidoia, nere egiturarekin, eta sentitzen nuen, ba, ez nekila nondik hasi edo nola egin, eta orduan, ba, arratsalde guztia, ba, bideo batek saltatzen zidan edo argazki berri bat, ba, oso nervioso jartzen nintzen, eta horrek estres handia sortu zidan, eta ba, pare bat duda edo ditut, azaldu beharrekoak edo argitu beharrekoak, eta bueno, azaldu arte ez naiz lasaituko. Eneko Iturbe Otamendi, zure maite dut zein da? Bueno, lehenik eta behin esan dut, Xabi, zuk esan duzu, zure algoritmo guztia dala txirrindularitzan oinarritua, ezta? Ba, nere algoritmoa nahiko, kuriosoa da, ze nere algoritmoan esango dugu hiru ardatz nagusi daude. Bat da Dostoievskiren memeak. Bale, ados. Eske hain da Eneko hau guztia, bale? Bigarrena da Jarraitu? David Lynchen elkarrizketa zatiak. Zalantzarik gabe. Eta gero musika gomendioak. Ez dakit, iruditzen zait oso konbinazio kuriosoa eta Eski ez dakizu ze pozik jarriko dan nere mutilaguna hau entzuten duenean. Ze, etorri zenean eta zu ezagutu, bueno, ezagutu edo, bueno, ikusi zuen entzumen zinela, joan ginenean esan zuen, mutil horri pegatzen dio Lars von Trierri buruzko, zineforumetara joatea. Eta hau aipatu duzula orain, Dostoievski eta Lynch eta, ba, eske oso pozik jarriko da, eskerrik asko Eneko. Bueno, ba orain bai, nere maite duta, esan beharra daukat. Eta nere maite duta da, ba, Zein da? Ui. Bai. zein da, Ui. ui da, zein da nere maite duta? Ui. Ba, mira, nere maite duta da, kafea, txupatxusak, eta ya está. Ui. Jo, ba, kafea eta txupatxusak dira, zure mundu fantastiko egun hauetan, ze bigarren kafean, Bai, hori da. kafea erosi genuen atzo, gabe ginen, Eta Nahi Alkorta Lezgaraik koiak txupatxo batzuk ekarri zituen, aurrekoan utzi zizuen aurpegi petrifikatu horrekin errudun sentitzen zelako, beraz, ez dakit, zaude olatu aparrean. Egia esan bai, eh? Olatu aparrean nago orain. Bai. Ze ona, ze ona. Esan dezaket baietz. Ba pozten gara, aizu. Goiuri, zure maite dutaren nahi nuke. Ze maite dut mota, ze nondik zatoz, zu ere bazara oso ezkorra maite dutekin, aurtengo denboraldian. Kontutxo polit bat daukat zuentzako. Zientziatik joko dut. Ondo iruditzen zaizu? Ados. Venga, zientziatik. Atzo entzun nuen, esan behar nizuen, atzo irakurri nuen, ez dut irakurri, entzun egin dut TikTok batean. Neska batek, bueno, ikerketa bat aztertzen zuela, eta ikerketa horretan esaten zuten, aipatu zuten, nola, bueno, ikerketa zen esperimentu bat, egin zutena pertsonekin, eta pertsonak jarri zituzten malda baten aurrean. Ba, ez dakit, ez dakit non zen, uste dut, ba, mendian zela, baina bueno, malda baten aurrean. Eta orduan aztertu zuten pertsona horiek malda horrekiko zuten pertzepzioa. Eta orduan ondorioztatu zuen ikerketa honek, esaten zutela, bakarrik zegoen pertsonek malda oso handia zela pentsatzen zutela. Ba, imaginatu, ba, maldak zuela, ba, ez dakit, 25%eko penditza. Lagun batekin balin bat zeunden, iruditzen zitzaizun malda askoz txikiagoa zela eta askoz xamurragoa zela. Eta are gehiago ikertu zuten, bi lagun talde horietan harremana oso aspaldikoa balin bazen, hau da, ba, elkar ezagutzen dugu duela 20 urtetik. Maldak are txikiagoa dirudiela. Eta orduan oso polita iruditu zitzaidan, ba, zu lagunekin zaudenean, ez metaforikoki pentsatzeak, lagunekin zaudenean oztopoek ez dutela ematen hain larriak direnik, eta askoz, bueno, arazoek txikiagoak diruditela, eta oso polita iruditu zitzaidan. Orduan, bakarrik balin bazaude, mendiak ematen du askoz, ez dakit, gogorragoa dela, lagunekin balin bazaude baina, eta hau da ikerketa zientifiko bat, ez dizut nik esaten, eh? Hau da ikerketa batek egin du, eta Bai, hori agian izan daiteke bien arteko gertutasunagatik, edo esan nahi dut, bien arteko konversazioak diferenteak izango dira, ba, ez dakit, duela 20 urtetik ezagutzen diren pertsona batzuen artean, edo atzo bertan ezagutu ziren bi pertsonen artean, ez da hori ere? Bai. Badu zentzua. Bai, hori egia da. Eta bueno, ba, iruditu zait oso, bueno, ikerketa polita, xelebrea, batzuetan izortzek hitz egiten diogu ikerketa zientifiko bitxien inguruan, eta hau iruditu zait, ba, bueno, ba, elkarbanatzeko moduko bat, eta benetan ikusteko, ba, ondo inguratuta balin bazaude, bizitza ez dela hain gogorra. Eta gurekin aldapa gogorrak izango lirateke? Gure artean? Ez gu laguna gara, ja. Bueno, egunaren arabera. Egunaren arabera, ah, bale. Eguna, ordua, data. Eguna eta Minutua, eguna eta segundoa. Ba, nik maite dutei buelta emango diet, eta Xabi Arrietaren maite dutera itzuliko naiz. Maite dute, 25 urtez, egiten, aritu naizen ofizio batean, eta da speaker lanak egiten, ni 15 urterekin hasi nintzen Tolosako San Frantzisko pasealekuan speaker lan horiek egiten, ba, pixkat urteetan jendea enmarronatzen, joatea. Eta batzutan pasa izan du zait, ba, ez dakit, ba, ez dakit Oraitz Garzia bezalako lagun batek esatea, jo, ba, bai, ni hasi nintzen, zu deitu zenialako, eta buah, ni nintzen gogoratzen hontan, Oraitz, osea, nik ikusi zaitut speaker lana egiten urtetan, eta bai, bai, ze ikastaro bat eman zenun diputazioak antolatuta, eta hau eta beste, eta, bueno, urte askotan, ba, jendea engainatzea, ez? Jendea nolabait nahiko xelebrea den mundu batean txertatzen, ibili naiz. Goiuri Zeizarrandiak ere egin ditu bere speaker lantxoak, tarteka engainatuta, bai, ez Goiuri? Bueno, speaker. Julen Goikoetxea Orbegozo ere, duela urte asko ere engainatu omen nuen, hortaz ere nintzen konturatzen, baina behin pentsatzen hasita esan, hori ere horrela izango zen. Bai, bai, urte asko dira. Eta azkena engainatu duguna, gehiago Julenek, nik baino, Dena esaten hasita. 50-50. Hau, 80-20. 50-50. Ba, Xabi Arrieta izan da. Engainatu. Ez zara engainatuta sentitu. Ba, zertxo bat bai. Beti dago engainatze puntu bat, ze normalean bada bertigoa ematen duen zerbait. Ez da kazetaritza, ez da tombola saltzaile izatea, hor erdian dagoen zerbait izaten da speaker lana egitea, eta izu, ba Xabi Arrieta maiatzaren 8an, estreinatuko dugu, esango dugu, estreinatuko dugu speaker bezala. Eta ez pentsa, Julen eta biok hor gabiltza, kezkatuta gauza guztiak, kontatu nahian, baina tira, gero, norberak, deskubritu eta bizitzen ditu gauza hauek, behar bezala, eta hori ere, gauza ederra da. Aizue, hau da nere maite duta, baina txatera begira ere jarri beharko dugu, ze pentsatzen dut, egongo direla. Han maite dutak, Gorkak seguru, bota digula zerbait bere zubiari dagokionean, eta txatera begira jarriko gara. Hementxe dago Gorka, egunon, nire maite duta da Salto gimnasioak 10 urte bete dituela, ze ederra iganden ospatu genuen mendi irteera eta gero zelako luntxa jan genuen. Jo, Gorka, haure, bai, lehengoan ikusi nun bideo bat Gorkarena, gimnasioan tope ari zela. Bai, eta jartzen zuen, egin ez zinen asko fijatu, jartzen zuen, zorionak Salto, 10 urte. Ah, ni bakarrik fijatu nintzen Gorkarengan. Ez, ba, Gorkak idatzi zuen horrelako mezu eder bat, ba, Saltoko kirolari eta entrenatzaileentzat, ba, eskerrak emanez, eta aizu, ba, kirola ere egin behar da, eta Gimnasioak 10 urte, Gorkak 10 urte aldaramatza Salton. Gorka, 10 urte daramatzazu gimnasioan? Oh. Gorka? Sant Esteban? Ni lehengon Saltoan 10 segundu ikusi nituen. Ah, horrela tipa, horrela tipa. Bueno, ba, aizue, handia egiten dute, lan handia egiten dute kirola eta osasunaren inguruan, ze ederra atzo afaldu eta Gasteizko erretreta ikustea. Ah, han ibili zinen. Ah, edo etxerik ikusi zenuen. Ez dakit ba nik. Telebistan botatzen dute uste dut, ez? Bai. Uste dut telebistan ikusi zuela, nik, uste dut telebistan ikusi. Egunon gaztiak dio Indiokerrek, ez haserretu gaztiak kariñokin, esaten dut hermanos de leche. Eta Indiokerrek dio, leches de hermanos idazten ez duen bitartean. Ostia, hemen jendeak gaur goizean kafea hartu du Julen, baina txikoriarekin, eh? Indioker, leches de hermanos idatzi, ez horiek iritsi egingo dira. Leches de hermanos ikusiko duzu, denbora kontua da. Behar ditugu kazetari gazte onak, bai, baizu, badauzkagu batzuk egia esan, etxe honetan, gazte gaztetatik lanak, txukun eta ederki ari direnak egiten, eta besteak ere gazteak gara, Gorka, ez dakit hemen ze esan nahi zenuen horrekin, baina tira. Indiokerrek hi, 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 ja, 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 jo, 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 denak parraska dabiltza hemen, ze pena ezin dut jun Mugan ikustea, auzoko jaiak ditut, Julen, animo, gosaldu dezu kanpon. Kanpon gosaldu duzu, Julen? Ez. Bai. Kaferik ez al duzu hartu. Kafe mutur bat hartu dut. Zerbait daukazue beti hor, tortilla, kafea, Tortillarik ez, eh. Atzo opila daukagu. Ah, begira, June Romatet Ibarguren opila. Ona, romateten izateko ona. Aizu. Hala. Junek egiten duena. Saltxa pixka jarri beharra dago hemen, saltxa pixka bat. Bestela, aste artea goiz luze egiten da. Bai, hoixe. Bera, ondo moldatzen da bereziki Espero dut entzuten egotea. Postren sekzioan moldatzen da ondo, baina nik dastatuko nituzke gustora berak egindako kroketak. Baita ere, baina egia esan, uste dut Juneren galletak direla munduko galleta onenak. Nik hori behin pentsatu nuen eta jarraitzen dut pentsatzen. Beraz, Romatet ez sentitu presionatuta, eh? Ez, zea, batez. Bo, behin ekarri zituen galletak. Bai, baina gehiagotan ekarri ditu. Ja, bueno, ni Zuri bat egokitu zaizu hori da? Niri ez, oraindik, eh? Bai. Bai, etorri zen. Ni ez. Bai, biok geunden hemen, justo. Ui, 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 leches de hermanos, hasiko seitoa, trapa, trapatu. A ber, biok bakarrik geunden egun hortan, ofizinan, eta June etorri zen. Zi, Goiuri. Ez, ba, biok bai geunden bakarrik, eta hemen sekretua kontatzen ari vale. Hemen irrati novela badago. Etorri zaite eguna. Etorri zaite eguna. Juneren galletak eta nahien arteko, labankaden arteko. Hemen labankadarik ez dago. Aizue, bide batez. Gu ondo moldatzen gara. Duela 4-3 urte lehen labankadaren edizioa egin genuen. 3? 3, 1, eta hurrengo urtean beste bat tokatzen zaigu, ez? Duela, lehenengo edizioa duela gehiago izan zen. Ah, bai. Zulo asko utzi genuen hor. Ez? Duela 3 izan zen? Edizio bat bai. Hurrengo urtean ez. Lehenengo urtean duela 2 urte bai. Egia da, duela 4, duela 2, hurrengo urtean 2026 honetan egokitzen zaigu berriro, labankada egitea. Hori da. Nik esango Baina nuke lehenengoa 2022an izan zen. Nik uste 3. 4 ez, 5 bai. Ez, ondo izan bai. Bian eta lauan. Bai, Bai, beti bian, hori nahi izan dugu. Urte bakoitietan. 2, 4 eta 6, ez? Hori da. Hori da? Bikoitietan. Bikoitietan izango da, bakoitietan ez. Uf, entzuleok, banua, agur, ondo pasa, ze moduz, bizitza eta hori guztia. Ba, horixe, ba, labankadarekin martxan jarri beharko dugula entzuleok, ze aurtengo abenduan, Durangoko azokan nahi genuke labankadaren hirugarren denboraldia. Ideia bat badaukagu. Badaukagu, baina ez dizuegu kontatuko. Eta Enekok, beldurrezko, misteriozko eta giro polizialeko telesail asko ikusten ditu. Eta liburuak irakurri. Entzuleok, aurrera egingo dugu eta lehen aldiz berriro podcastaren ale berri bat, atal berri bat dakargu. Hain zuzen ere, Pablo Zurutuza aipatu dizuegu lehen, bai, maiatzaren 17an Muganekin ariko dira antzoki zaharrean, Mugan gurean izango da entrevista akustikoetan da, maiatzaren 13an, baina Pablo Zurutuzaren lehen aldiz berriro hauek entzuten jarraitu ahal izango dugu noski, eta hementxe beste atal bat segituan izango gara zuekin, gaurkoan Iker Iribarren eduki sortzailearekin aritu da Pablo Zurutuza. Egun on entzule. Hau lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko txokoa. Artista bakoitzaren atzean beti dagoelako lehen aldi bat. Gaur Iker Iribarren. Komediarako joera nik uste dut txikitatik eduki dutela. Nik uste dut beti izan zela pixka bat, como movidillo, pixka bat el... Ez dakit nola esan, el graciosete de clase, o aldi berean el tonto de clase, ez? Eta beti eduki dut pixka bat joera hori, pues, hacer un poco el payasete. Eta, bai, básicamente hori bizitza guztian eduki duten zeozer izan dela, ez dela, zartzaroan edo nerabearoan edo atera den zeozer, baizik eta txiki txikitatik. Saio honen helburua artista desberdinen lehen saiakerekin konektatzea da. Gaztea zara, baina nolakoa zen Iker gaztetxoa? Iker gaztetxoa ba, oso antzeko egia esan. Nik uste dut, izateko modua ez daitela asko aldatu txikatikan, igual hori bai ez da guztiz ona, baina oraingo eta gaztetako Iker, oso antzekoak izan dira beti. Ezagutzen ez zaituenari nola azaltzen diozu egiten duzuna? Ba, nola azaltzen egiten dutena? Basikamente nik egiten dutena da, niri eta nire lagunei, pues, pixka bat bai grazia egiten diguten gauzak, ba, pentsatzen dut nik ere bai, modu batera gainontzeko jendeari ere bai grazia egin diezaiokela, eta pentsatzen dut, pues, hori grabatzea nire estiloan, eta helburua pixkat, lortzea neri grazia egiten ditenak jendeari grazia egitea, eta hori bastante satisfaktorioa da, en plan, lortzea jendea disfrutatzea eta parre egitea, ba, neri ere bai grazia egiten diten gauzetaz, eta basikamente hori egiten dutena, nire eguneroko umorea o txisteak edo nire lagunekin dakatena, pues, pantailan edo mobilan plasmatu. Nola hasi zinen eduki sortzaile izaten? Eduki sortzailea izaten hasi nintzen, ba, bastante improvisau egia esan. Izan zan, diru bat irabazi genuen Josetanik, Miluzera joan ginenean, eta diru horrekin joan ginen jatetxe on batera bazkaltzera, eta, Casa Julienera, eta bertan erabaki genuen grabatzea bideo bat, pues gure guk beti ditugun tontakeriekin eta gure estiloakin, eta jendeari gustatu zitzaion. Izan zen pixka bideo inprobisatu bat bazkaltzen, eta oso ondo joan zen. Eta gero genuen beste bat ere bai ondo joan zala, eta ikusi nun, pues, nire komunikatzeko moduak edo zeo zerrek jendeari geratzen ziola, eta nik bai disfrutatzen nuela bai grabatzen, bai editatzen, eta orduan, pues, aukera bat eman nion honi, eta aurrera, eta nahiko ondo dijoa egia esan. Ba referenterik eta helbururik? Erreferenterik. Ba ez daukat erreferente argirik, ez daukat. Osea, nik gustatzen bastante egitean nere estilo bat nire ateratzen daitena, baina pixka bat Euskal Herri mailan bai daukat. Pixkat erreferente, bastante referente umore munduan Antxon Telleria iruditzen zait. Ez da, hitza ez da erreferente, baina pixkat ikuspuntua edo hori bai, ez dakit nola zein izan daitekeen hitza, baino bai, hori izango litzateke pixkat Antxon, eta bestela referenterik ere ez daukat, ez nuke esango daukatenik. Duela gutxi hasi bazara ere, azken hilabeteetan zure edukia asko viralizatzen hasi da, sistematikoki. Nola bizi duzu momentu hau? Ba, egia esan, viralizatzena ondo, osea, egia esan bideo asko viralizatu dira nik espero baino askoz gehiago, eta iritsia nik espero nun jendea askoz jende gehiagora, eta gaina honek dakana da ez zela kontziente, porque ez da, ba, musiko bat bezala edo horrelako zerbait bezala zu azkenan kontziente ez zela jendeak entzuten zaitula kontzertuan ikusten duzulako feedback hori, eta jende joaten delako zu ikustera. Kasu honetan zu, nik igotzen ditut bideoak, eta nik jarri dut igual, igotzen dut, gero ikusten mobilan, ba jende askok ikusi duela, eta like eman diola, eta konpartitu duela, baina hala ere ez kontziente jendeak errekonozitzen nauela. Eta ba, gero egia esan kalean jendeak azken hilabetean bastante gelditu nau, eta errekonozitu nau, eta egia esan oso ondo eta oso polita da, baina jende oso jatorra da beti, eta feedback horrek bai, pues, pozten nau, da, en plan, egiten ari zena, ondo egiten ari zenaren seinale. Nola egiten da eduki bat viral? Noski ez dagoela jarraibide argi bat, baina jarraitzen duzu eskemaren bat edo dena delakorik? Ez, ba, viral egiteko nik ez dut, osea, eskema, osea, ez dut eskema bat jarraitzen argia de ideiaren, o, nun eman tekla, hori ez da igual, formula, baizik eta gero bideoa egiterako orduan bai gustatzen zait pixka bat estrukturatzea, ba, TikToken eta Instagramen funtzionatzen duen modura. Lehenengo segundoan agertzen zaizun introa adibidez oso klabea da jendea gelditu hasteko, edo hasieran jartzen zuen tekstua ere bai oso klabea da, eta bai, izan behar bastante dinamikoa da, isilune gutxi eta estimulo asko, horrela funtzionatzen dute sareek, eta osea, nik egiten dut nahi gustatzen zaiten edozer gauzari buruz hitz egin, baina bai ematen diot pixkat, ba, TikTokek eta Instagramek behar duten formula dinamiko hori, eta hori hasierako tekstua izatea, lehenengo engantzea, eta gero bideo izatea, pues bastante dinamikoa, geldialdi asko gabe. Gaur egun, zure edukia denetarikoa bada ere, hasiera batean artista desberdinekin jatetxe desberdinetara joaten zineten, zu eta Joseba. Nola suertatzen da jatetxeekin erlazioa? Ulertzen dute guzti hau? Bai, ba, jatetxeen hasieran bastante egiten nuen zeo zer da, eta de hecho gustatzen zaidan zeo zer da, bakarrikan oso bideo konplikatuak direla, edizio asko eskatzen duten bideoak direla, ze hor minutu askoko grabaketak dira, eta gero orduak behar dira hori editatzeko, eta batzutan ba, denbora lortzarako zaila da, eta orduan pixka bat, eta gainera ez nun lortzen ere ez, esan duten formula dinamiko hori eskuratzea jatetxeekin, eta orduan oraingoz pixka bat pausatu dut sekzio hori, baina itzultzeko gogoa daukat pixka bat horri buruz ematera, eta jatetxeekin ondo, joan naizen guztietan beti oso ondo, ze gainera gu ez, ni joan naizenetan ez da izan ere ez, kritiko gastronomiko baten moduan, edo ez dakit, dio cenando con Pablo bezalako jendia jea bezala dijoala hor ematea lekzioa jatetxeei, baizik eta, helburua da pixka bat, pues, janaria aitzaki bezala, hitz egitea beste gai batzuei buruz, askotan gonbidatuekin eta gonbidatuei holako, mini elkarrizketa bat bezala, sortzea, eta janari izatea bakarrikan, pues, instrumentu bat hori guztia, gauzatzeko edo zentzu bat emateko pixka bat kontekstu horreri, baino ez gea izan inoiz gastronomiko, osea, kritiko gastronomiko bat, eta nik uste dut alde hortatik jatetxeek beti feedback ona eman digutela ikusi dutelako gure ikuspuntua ez zela kritika ez, holako ezer ez, baizik eta disfrutatzea eta erabiltzea orain espazioa, ba, gure gauzak egiteko. Euskaraz komedia sortzen ari zaretenak beste alor artistiko batzuekin alderatuta ez zarete asko, baina geroz eta gehiago zarete. Nola ikusten duzu euskal industria zentzu honetan? Ba, egia esan nik uste euskal komedia bastante, momentu onean, dagoela, jende asko dabil bakarrizketak egiten, bideo, humorezko bideoak egiten ere bai interneten, eta nik uste dut beharrezkoa dela komunitate hori sortzea, Ze nik uste dut Euskal Herria ez geala inondikan ezberdinak, beste herrialde bat gehiago geala, eta azkenean hemen sortu behar ditugu, ba, munduko beste tokietan dauden mugimendu berdinak, eta nik uste dut komedia oso funtsezkoa dela bai kulturan, eta gizartean oso beharrezkoa den zeo zer dela, eta nik uste dut herri nazio ikuspegi batetik ere bai komedia mundillo bat edo ez dakit nola esan, komedia, bai, komedia mundu hau edo komedia plataforma bat sortzea nik uste dut oso garrantzitsua dela, eta ni pozik nago hori handitzen dijoalako eta aurrera dijoalako. Eta nola ikusi nahiko zenuke? Ba, nik ikusi nahiko nukeena da, jarraitzea igual, eta hau, ba, baldin bada gehiagora joatea, jendea joatea, bai bakarrik ikustea, lo que sea, eta, bueno, eta nahiko nuke da nik ere bai, pixkat arlo hortan ere bai, igual nik ja egin nun bakarrizketa bat bakarra, eta daukat pixkat, eta ondo joan zaidan, eta daukat, gogoak gehiago egiteko, orduan dedikatu behar dut pixka denbora horreri, idatzi beste bakarrizketa bat ondo dagona, eta baina nire helburua izango zen pixkat ere bai ni sartzea gehiago mundu hortan, bakarrizketa gehiago egitea, eta hor ere bai, ba, disfrutatzea arlo horrekin. Zein izan da zure azken lehen aldia? Eta zein hurrengoa? Bueno, ba, nire azken lehen aldia izango da, bueno, ez da izan, baino ni uste ja hasi naizen entrenatzen izango da triatloi bat egingo dutela, ze triatloia maite dut egitasmotikan, ba, idatzi zidaten parte hartzeko bertan eta triatloi bat egiteko udaran, eta horrekin nabil, eta gogotsu pixka kirola azken hilabetetan alde batera utzi dudan gauza izan da azkenean lanakin ibili naizelako ikasketekin, eta azkenean bideoak eta sortzearekin denbora bastante gutxi daukat, eta kirola utzi alde batera, eta gogotsu nago triatloia egiteko, egia esan. Hori guapo egongo da, kirol pixkat egingo dut, sofatik altxako naiz pixkat eta pixkat forman jarri, gorputzak eta garunak eskertuko ditela eta hori egiteko gogoakin. Eta nire hurrengo lanaldia, pues, espero izatea, pues, ateratzea proiektu interesanteren bat bertan parte hartzen, aterako direla, eta pixka bat, pues, proiektu horiek pixka bat nahiago dutela igual oraindikan atera arte ez kontatu, ze geroz eta pixka bat, gehiago sinisten dut, ez dakit nola esan, gafatuko detela kontatzen baldin badet, holako gauzetan. Así que, baina hori, aurrera eramatea proiektu guaporen bat, eta pixka bat mundillo hontan, ba, gauza gehiago eta politagoak egitera. Iritsiko direla. Eskerrik asko, Iker, hurrengo arte. Elkarrizketa hau duela aste batzuk grabatua izan zen. Eta Ikerrek aipatzen duen proiektu berezi hura, Lesaka Pasa izeneko podcast berri bat da. Iker Iribarrenek Ane Urrestirekin batera gidatutako saioa. Jada entzungai dagoena. Segi entzutera, eta hurrengo arte. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Topera nabil TikToken. Epa! Bai. Bigarren kafea eta Naiz Irratia ere bai. Noski baietz, hortxe Entzuleok, edukiak igual ez dakizue, baina TikToken tope gabiltza, eh? Hori da, bai TikToken ere, edukia euskeraz oso beharrezkoa da, edukiak euskeraz beharrezkoak dira, beraz, gure izena jartzen baldin baduzu hor bilatzailean, bigarren kafea jartzen baduzu, edo Naiz Irratia, hortxe berehala agertuko zaizkizue bideoak. Ta aitzakia horrekin, ba, aritzen naiz ni gauzak kuxkuxeatzen. Eta orduan topatu dut orain jendea ari dela, bueno, kontakizunak egiten hau Mai Gorostiagari galdetu beharko diogu, ea aproposa den ahozkotasuna lantzeko, ze iruditzen zait baietz. Jendeak egiten ditu orain kontakizunak beraien egun perfektua eta beraien amesgaiztoko eguna nolakoak izango ziren. Eta orduan kontatu egiten dute. Eta pentsatu dut, ba, zuenak ere jakin nahi ditudala, Julen, Iñigo. Eta nerea kontatu baita ere. Vale. Kontatuko dizuet eta horrela dinamika ulertzen duzue. Ondo, ondo. Vale, begira. Nere egun, amesgaiztoko egunarekin hasiko naiz agian, beste egun batean egun perfektua kontatuko dizuet. Nere amesgaiztoko eguna litzake. Ohean nago, lo nago, bakarrik nago etxean, eta zarata batek esnatzen nau. Gizon bat dago, nere leihoaren azpian buiaka. Eta bueno, sekulako zalaparta sortzen ari da. Eta orduan esnatu egiten naiz. Goizeko 5:00 dira. Buiaka eta buiaka ari da, begiratzen dut leihotik eta ikusten dut, ari dela, kalean, ez dakit, agian kristalak apurtzen edo zerbait, eta orduan deitu egin behar dut, edo udaltzaingora edo norabaitera, abisua pasatzeko. Ohera bueltatzen naiz, ezin naiz lokartu. Beste mundu guztia, jendea lo dago eta orduan, aspertuta nago. Erabakitzen dut, bueno, aprobetxatuko dudala, dutxa bat hartzeko eta orduan garaiz hasiko naizela prestatzen gero lanera joan behar dudalako. Sartzen naiz dutxan. Eta irekitzen dut txorrota eta ez dago ur berorik. Ur hotza dago, eta orduan erabakitzen dut, bueno, gorputza garbitzeko moldatuko naiz ur hotzarekin, nahiz eta sufrituko dudan, baina ura hotzegia dago ilea garbitzeko. Eta ilea ez nuen atzo garbitu, beraz zikina dago. Ez zait gustatzen ile zikinarekin ibiltzea. Bueno, ateratzen naiz, eta aukeratzen arropa jantzi behar dut lanera joateko. Eta erosoen erabiltzen dudan arropa zikina dago. Eta orduan ez dakit zer jantzi, eta orduan armairua hankaz gora uzten dut, ze ez dut topatzen, gauza duinik, jantzteko. Hori ordu erdian, hori guztia. Hori dena. Azkenean lortzen dut, eta ateratzen naiz etxetik, eta joaten naiz lanera. Euria ari du, aterki gabe atera naiz. Eta boltsa bat baino gehiago daramat, soinean. Eri, txon, segundu bat, Euria etxetik ikusi eta aterki gabe ateratzearena hori ja pixka bat artaburu izatea da, eh? Bueno, aizu, baino gerta daiteke. Bai, gerta daiteke. Eta olestarrekin atea zea, hanka bustitzeko. Hori da. Zulatuta daude. Bai. Iristen naiz. Zulatu da bere olestarretan. Iristen naiz gure estudiora. Eta persiana itxita dago. Hori orduan egunero ia egunero da txarra zuretzako? Nik iriki behar du pertsiana eta ez zait Goiuri gustatzen. dago oso gaizki ohituta azken aldian Enekok pertsiana irekitze horri, eh? Atzo nik iriki nuen, barkatu. Atzo. Vale. Itxita dago, iriki egin behar dut. Bueno, zabaltzen dut persiana, sartzen naiz, hasten naiz, ordenagailua irekitzen dut eta ikusten dut, gure bi gonbidatu eguneko bi gonbidatu nagusiek idazten digutela, esateko ez direla etorriko. Bata gaixori dagoela eta besteari ez dakit zer gertatu zaiola. Orduan, ez direla etorriko. Orduan, azkar batean hasi behar gara, pentsatzen, edukiren bat behar dugula osatzeko irratsaioa. Nere lankideak ez dakit non dauden, baina ez daude hemen. Ez dira ageri. Iñigok ajea dauka. Bueno, Ez dakit non Ez da izoiko. Ez daude. Zirigu nahi, eh? Pelikanoa. Ez daude hemen. Eta orduan gogoratzen naiz, elkarrizketa akustiko bat dagoela egun horretan. Eta orduan idazten didate nere lankideek, esateko Goiuri laster joango gara hasi montatzen. Eta orduan elkarrizketa akustikoko musikariak musikatresnak ekartzen dituzte, eta nik asmatu behar dut ze kable doan, ze lekutan. Ai, Eta oraindik txitxua, ez dakit. sufritzen horrekin. Ez dakit. Halako batean iristen dira nere lankideak. Eta egiten dugu saioa, bueno, ahal dugun moduan. Arazo teknikoekin, bai streamingarekin, irratiarekin, bueno, arazo teknikoak ditugu. Elkarrizketatuak, elkarrizketa akustikoko musikariak, Ahal det pixkat zure eguna konpontzen hasi. Lan errauskek. Ez, hau da egun txarra izan behar du. Horregatik, baina egun- Kontakizunak izan behar du. Ja, ni nintzen pentsatzen ze abesti jarri eta burura etorri zait Idoia Azurmendiren hitzetan gure entrevista akustikoetan. Jarri. Eta pentsatu dut honek kolpetik zure eguna aldatuko lukeela. Bai. Baina jarraitu egingo dut. Bai. Elkarrizketatuak, hau Idoiarekin ez zaigu inoiz gertatu, baina beste norbaitekin bai, galdera guztiei monosilaboekin erantzuten die. Bale. Bai, ez, bai, bueno, ondo. Bueno, monosilabo asko erabiltzen baditu erantzuna luzatzen dira, baina... Eta elkarrizketak gogorra egiten zait. Baina iristen gara 12etara. Eta, bueno, amaitzen da lana. Orduan, deitzen didate, joan behar dudala, azkar batean, ze hitzordua nuen, errenta aitorpena egiteko. Eta ahaztuta neukan. Eta orduan, korrika batean joan behar dut, paperak erdi prestatuta, errenta aitorpena egitera. Joaten naiz hara, eta esaten didate, ez daudela dokumentu guztiak. Hombre, eta beste egun batean, klasiko bat. beste egun batean itzuli behar dudala, baina online hartu behar dudala hitzordua. Saiatzen naiz, hitzordua hartzen, eta hurrengo hilabetera arte ez dago beste hitzordurik. Eta orduan, hartu egiten dut, hala beharrez. Bueltatzen naiz estudiora. Gosea daukat. Baina nire lankideek esaten didate ez dutela bazkaldu nahi. Baina nik bazkaltzera joan nahi dut. Baina nire lankideek ez dute nahi. Hori ere, egun gogorra. Hori izango litzake nere goiz amesgaiztuko Hori goiza. esatera ninduan, goiza bakarrik, 4 ordu bakarrik pasa dira. Ez, eta ez, bestela, gehiegi luzatuko naiz, eta hori izango litzake amesgaiztoko goiz bat niretzat. Zer iruditzen zaizue? Bastante amesgaiztu, bai, baina, Kontatu zuk nola izango litzakeen zure amesgaiztoko goiz bat. Vale. Kontua da, presioan sentitzen naizela, 3 minutu gelditzen direlako eguerdiko 11etarako. Zurea kontatu. Eta Itxaso Leon Kareaga hemen, sarbide eskian daukagulako. Baina tira, bizi-bizien, esnatu naiz eta konturatu naiz amestu dudala, gure laborategian Imanolek, armairuko kristala hautsi egin duela. Baina konturatu ere momentu horretan ez zela ametsa. Bezperako mezu bat bazegoela, mugikorrean Imanol esaten, hau erori zait eta hau hautsi dut. Eta ikusten dut nere sukaldean, aspiradora baten dekonstrukzio mapa bat. Ui. Bai. Zer esan nahi du horrek? Ba, erabaki nuela, biharamunean ez, bart gauean barkatu, etxean aspiradora pasatzea. Ze Far West zirudien etxeak. Epa. Eta holako batean konturatu naiz, xurgagailuak ez duela xurgatzen, beteta duelako depositoa, eta hasi naiz hori hustutzen. Baina hautsa du eta, okurritu zait filtroa urazpitik pasatzea. Dena ondo, konturatu izan banintz, barruan beste filtro bat zuela, eta hautsak urarekin kontaktuan horrelako mazakote argamasero bat, sortu duela. Eta beraz, berriro saiatu nintzenean martxan jartzen xurgagailuak ez zuela xurgatzen, baina itzali egiten zela. Eta xurgatzerakoan hor geratutako ur argamasadun hori guztia zirkuiteria guztian zehar, zegoela. Eta orduan goizean, de repente, aspiradora bakarrik ari da sonatzen, oraindik ura daukalako, eta nere sukaldeak pena ematen du. Baina ez da hori bakarrik, askatu zait zapatilaren punta, ze, 2 astez galduta izandako zapatilaren punta askatuta zegoen, eta nik kola eman diot, baina berriro askatu da, ze ez dut nahikoa pegatu, eta nere kotxeak, arrankatzerakoan eman du argitxo hori bat, averia de motor. Eta azken urteetan averia de motor hainbat ibilgailutan gehiegitan, agertu zait eta hasi naiz pentsatzen, akaso, bizikletan ibili beharko nukela bizitzatik. Baina tira, iritsi naiz, laborategira, eta hemen, kaferik ez dago. Orain artekoa egia zen, hemendik aurrera ja fikzioan murgiltzen ari naiz. Kaferik ez dago eta nik kafea behar dute esnatzeko. Baina, idatzi digu elkarrizketa akustikoa egitera datorrenak esanez bere furgoneta hautsi egin dela. Eta ezin duela etorri, Mikel Urdangarin bat egin digu. Bai. Eta konturatu naiz, kontrabajoko klasea daukadala arratsaldean, baina ez dudala aste guztian zehar jo, eta iritsiko naizela irakaslearena azken astean partitera utzi nuen leku eta egoera igual-igualean ezin, fa klabean semikortxeak irakurri edo irakurrita ere ezin arku bat zinton, zin, zintan, zintzon, behar bezala mugitu. Holako zerbait, Goiuri. Ba, ze gogorra. Bai. Ez zaigu Errealitatea okerragoa da. Entzule, goizeko 11ak ditugu, jarraituko dugu tiktokeatzen pixka bat, gustora ari naiz, baina azken ordukoaren bila egin behar dugu salto gure Bilboko estudiotara, Itxaso Leon Kareaga lan. Hantxe prest dugu eta Itxaso Leon, egunon. Kaixo, egunon, maiatzaren 1ko mobilizazioak baino egun batzuk lehenago eman dituzte ezagutzera astearte honetan langabezia datuak. 10.500 pertsonako hazkundea izan da Hego Euskal Herrian, 120.600 pertsonak eskatu dutelarik lanpostu bat lau euskal lurralde horietan. Langabezia datuak kaskarrak beraz, lehen hiruhileko honetakoak Espainiako Estatuko Estatistika Institutuak argitaratu ditu astearte honetan esan bezala biztanleria aktiboaren inkestaren baitan. Hego Euskal Herriko ikasturte amaierako 110.100 enplegu eskatzaileetatik 120.600era igo dira ehunekoetan 9,5eko igoera da hori, eta aldi berean 18.900 pertsona landun gutxiago daude. 1.309.900 landun guztira. Iazko lehen hiruhilekoko datuekin alderatuta 12.500 langabe gehiago daude lau lurraldeetan, eta herrialdeka langabezia tasa 7,39koa da Gipuzkoan, txikiena, nahiz eta enplegu tasa ere txikiagoa izan ondoren Araba dago 8,88rekin, Nafarroa berriz 9,9an da, eta Bizkaian langabezia 8,52koa da. Nazioarteko albiste bat ere aipatuko dugu, izan ere Australiako gobernuak plan berri bat iragarri du Google, Meta edo TikTok bezalako erraldoi teknologikoak informazio edukiengatik ordaintzera behartzeko tokiko diru sarreren 2,25eko kargaren bidez komunikabideekin akordiorik lortzen ez badute. Anthony Albaneseren gobernuak iragarritako neurria albistegiekiko negoziaziorako pizgarrien legegintza zirriborroaren parte da, maiatzaren 18 arte zabalik dagoena, eta egungo negoziazio sistema plataforma digitalekin ordeztea du helburu gobernuak gutxiegitzat jotzen baitu. Proposatutako eskemaren arabera, plataforma handiek zerga saihestu ahal izango dute albiste editoreekin akordio komertzialak sinatzen badituzte, pizgarri gehigarriekin hedabide txikiagoekin itunak egiteko. Bi albiste horiekin geratuko gara oraingoz, bertako bat eta nazioarteko bat, eta 12etan izango dugu, informazioaren hariaren bigarren edizioaren aurrerapena. Gero arte beraz. Eskerrik asko bai Itxaso Leon, aurrera egingo dugu eta ez dakit Eneko Iturbe gurera hurbilduko den, ze badakite hainbat berri xeleber prestatu dituela, baina igual TikTok mundu honetan ere gurekin parte hartu nahi du, Goiuri. Galdetuko diogu. Beste konpainia ona jateko onarekin ez dut gehiago bihar. Aro badago kantauri itsas. Nik esango nuke Julen Goikoetxea ari zela zuen zuten, ni egiten ari nintzen hausnarketa berbera egiten. Zer? Gure bizitzak sinpleagoak direla. Bai, <clears throat> bueno, ez dakit, osea. Zer, zuri, esnatzen zarete eta dutxara sartzen zarete eta ez dago ur beroa eta zuei bost axola? Bost axola ez, baina <laughs> aurrera egin behar. Bai, noski aurrera egin behar, horixe. Ah, ez, hori baino gehiago zenuen niri ez zaizkitela hainbeste gauza pasatzen. Nik zure kontakizunean egiazkotasun zantzu handiak harrapatu ditut, Goiuri. Sufritu egin duzu. Bai, kontatu duzun guztia, inoiz gertatu zaizulako, eta akaso egunen batean dena kolpetik ere bai. Baita, ba hori gertatzen da, bai. Aldiz, ba egizu nere egun perfektuan zer gertatuko litzaken. Ez dut kontakizun osoa egingo, eh? Baina nere egun perfektuan ospatuko genuke 1000garren saioa berriro, bigarren kafearen 1000garren saioa berriro, baina gu joan behar gara soilik hitz egitera. Hau da, ez gara arduratu behar muntaiaz, ez gara arduratu behar, ez dakit, 1000garrena Chillidalekun egin genuen, kudeaketaz, lekuaz, ez, guk egin behar duguna da, norbaitek dena antolatzen du, eta guk agertu behar dugu han 5 minutu lehenago hitz egiteko prest. Bez, Julen eta bion egun imperfektuan, egunik txarrenean, hori gertatzen da ez dugula kablerik bota behar, eta orduan triste gaudela. Ah, zuen egun, claro, osea, niretzat perfektu litzateke dena montatuta egotea, baina zuek ez, zuek, gozatu nahi duzue prozesu horrekin. Nik montajeaz, bai, muntaiaz, bai, desmontaiaz ez. Gero, egia esan, nahiago izaten dut jendearekin, tragotxo bat hartu, eta ja Julenek hori ez. Bi, hemen gaude, hiru pelikula beraren hiru bertsio. Goiurek nahi du ez muntatu eta ez desmontatu. Ez. Nik nahiagoko nuke montatu eta jakin gauzak nola dauden eginda, ze horrek kontrol sentsazio ematen dit, eta eta arazoa konpontzeko ere bai. Baina, claro, hau da ere bai perfil mota bat, ez? Nere tarak dauzkat. Nik kontzertuetan mugikorrean soinu mailaren kontrola daukat, eta behin baino gehiagotan gertatu zait barruan bakarrik ez, kanpoan gertatzen ari den zerbait somatu eta akorde tartean hor, jap, holako konponketaren bat egin behar izatea. Bueno, ba horrek lasaitasuna ematen dit, estres puntu bat ere bai, den dena esaten hasita. Baina, behin amaitutan bigarren saio, nik nahiago Enekorekin ardotxo bat hartu, ez? Nik ere nahiago dut, hasieran prestatzen egon, dena kontrolpean dagoela ikusi, eta gero ja, niri desmontatzea, Iñigo zuri bezala ez zait hainbeste gustatzen. Ez, niri orokorrean bai, esan dut, nik urteak pasa ditut soinu enpresa batean lan horiek egiten, eta goizeko 5etan kamioia kargatzen, eta bueltatzen, eta oraindik tarteka egiten dut, eta gero 11takoa edo goizeko 7takoa egiten elkartean, eta baina horrelako egun batean, pixkat ezkontza usaina duen 1000garren saioa bezalako, edo ez dakit etorkizunean iritsiko den 1500garren saioa bezalako batean, iruditzen zait ondoren maite duzun jende horrekin egoteko unea dela, eta beraz jasotzen hasteak, ba, pixkat oztopatzen dula, ez? Baina Julenek berriz nahiagoko luke gerora jende agurtu behar ez izan eta jasotzen geratu. Hori esaten du, nik uste dut ez dela erabat egia, Goiuri. Bueno, Ba, aizu. 500garrenean Bai, zu jaso zenuen, bai. Ariketa hauen gauza interesgarriena da ikustea pertsona bakoitzarentzat ze gauza diren garrantzitsuak eta zer ez, adibidez. Ni deseroso sentitzen naiz gero nor jendea etorri eta oh, ze polita, ze ondo joan da eta ze ondo, ni hori ez zait gustatzen. Ah, nere egun perfektuan bai, nere egun perfektuan pelota egiten didate. Hori da. Noski baietz. Ni Julenekin bat nator oraingo hontan. Hala ere, Niri a ze ez zait feedback gustatzen gutxi pelota jaso dudan esan dudanen nere egun perfektuan, eta edozer gauza esan nezake, esan dut, egon nahi dudala Gurekin. zuekin irratsaio bat Oh, ze polita. egiten. Aizu, eh? Oso Jarri polita. aurpegi hori, Julen. Zer aurpegi jarri dut? Sí, ba, ez dakit ze aurpegi izan den, egia esan. Galdera badaukat. Bai. Zuen egun perfektuan, ze adibidez nere egun perfektua esan dut, ba, 1000garren saioaren bueltan izango litzakela, baina goizean, egun perfektua izateko, behar luke ni esnatu naizela iratzargailu gabe, Hor berorekin. baina goiz dela. Hau da, ez nuke nahi esnatzea 10etan? 10etan, ez, lehenago. Zuen egun perfektuan, ze ordutan esnatzen zarete? Nik lehentxeago esnatu nahiko nuke. Bai, 9ak inguru horretan. Eta 9 ordu lo eginda. Bezperan 12tan hola oheratu eta 9 ordu lo eginda, eta oepa. Eta nire egun perfektuak beharko luke etxean kafea egotea. Oraintxe ez daukat. Hori ere beste drametako bat. Eta beharko luke piragua. Bida, oso esango dizut, egun perfektua horretan, goizean kafea, piragua. Esango nuke, jake hasi garen aurreko astean hemen, gai sexualetaz hitz egiten, niretzako egun perfektuak behar duela, espero ez zenuen une intimo bat. Espero ez zenuena. Bai, zuk ez zenuen kontatzen horrekin, ez zenukan Bale. buruan, Bale. hau gertatuko da, eta Ados. egunak eraman zaitu bapatean, ba ez dakit, Santa Claran larrua jotzera. Konbentuan? Hori esatera ninduan. Ez, Irlan. Ah. Bueno, konbentuan ere. Den dena esaten hasita. Hori bai, izango Santa Clarako konbentuan, ez, baina Ez ustekoa. Jainkoak babestuta bai. Biriatuk badu eliza txiki oso polit bat. Eta hor aritu zara zikikirekin? Eta oso bakarti, aspaldiko kontua dira. Bueno, mesedez. Orduan ateoa nintzen, orain, kristau finagoa naiz. Bueno, mesedez. Eta egun perfektuak, piragua tartetxo bat dauka. Agian itsasoan, eguzkitan, ilunabarrak harrapatzen zaituela, eta iritsi Oriora esaterako. Eta Baina noiz? Zurutan? Arratsaleko 9 inguruan eguzkia Orduan ezin dugu 1000garren saioa egin. Nere egun perfektuan ez dago 1000garren saioa, Goiuri. Ez, ez dago. Beste egun batean. Ala. Dena ezin da. Ze itxusia. Dena ezin da, dena, Goiuri. Ala, haserretu egin naiz, oraintxe. Ez, eske dena ezin da. A ber, zuk barkatu, 1000garren saioa goizeko 9etan esnatuta, piraguan ibilita, larrua jota, eta, kafea hartuta, ematen dizu. Ze niri ez, eh? Arratsaldean egin genuen. Bai, bai, goizeko 11etan han ginen, eh? Baina ez gea joan behar, montajea ez dugu egin behar. Ba, ni bai. Baietz esan dugu, desmontajea ez ez. Ba, oso esan. Hori ere bai. Eta gauza esan dizut. Zure egun perfektuan gu ez gara existitzen. Bai. Nik honek hor, bai, Zuk orain hau- pentsatzen ari nintzen hortxe bukatuko zuela. Zuk orain aukeratu behar duzu, nik aipatutako zein momentutan egon nahi duzun goi hori. Hala, haserretu egin naiz. Bilatu nahi Agertzen. Hori daukazu, osea, biriatu. Biriatu ez dena nahi. Daukazu Santa Clara. Ez dena Santa Clara. Daukazu Oriora piraguan iritsi. Begira zer esaten dizudan. Zure egun perfektu horretatik, ez dut egon nahi, baina egotekotan aukeratu behar baldin badut, kafea eramango nizuke. Eta pentsa ez zaidala kafea gustatzen. Ba, pentsa, ez dudala egon nahi zure eguneko beste inongo momentutan. Gauza bat esango dizut, hemen kafea eramateari buruz eduki genituen ere bigarren interpretazio eta irakurketak. Eh? Gogoan duzun, behin kafea hartzeari buruzko bigarren interpretazioak ere egon zirela, bigarren kafeko entzuleen artean. Baina, ari zara orain ere. Ez. Baina nik gauza bat esango dizut, eh? Ke guarro. Gauza bat, oizu? Hemen, baina ze puritana. Ai. Ja, bastanteko puritanismoa, Ez, ez, que haserretu egin naiz, ez zuk ez duzu nahi bigarren saioa. Alkandora urdin horrekin etorri zara gaur, pixkat, izan zintezke Jehovako lekuko, ez dakit horrela itzultzen den testigos de Jehova egia esan. Izango da? Jehovaren lekukoak. Ez dakit. Ez dakit. Bai, uste dut baietz, Bai. hala dela, bai. Ez dakit. Bai, bastante puritana ikusten zaitut, eh? Ez da puritana, baina eske eraman dituzu bi konbertsazioak, osea, leku amaitu dute denek, oi, biriatuko eliza hortan. Ez ba, piraguan ibiltzearenak, Orion bisigua afaltzen bukatzen du. Bai, bale. Baina kafearen are hortik zijoan. Ez ba! Bale, ados. Kafearena, baina behin, hemen, aipatu genuen kafearena eta norbaitek egin zuen irakurketa sexual bat horri buruz, Hori ba. baina nik ez! Ez, baina orain ere ari zinen irakurketa sexual horretaz. Hombre, barkatu. Ai, ba ez, bea, nere egun perfektua, da esnatu, kafetxo bat hartu, kafeinarik gabe ahal baldin bada, yoga pixkat egin etxean, luzaketa batzuk egin, eta paseo bat ematea erreka albotik, ikusiz jendeak nola bizi duen bizitza intentsitate handiz, baina nik, begira, ikusiko ditut jendeak piraguan jaisten erreka, baina nik jarraituko dut paseoan, Santa Maria Elizara ariko da jendea mezetara sartzen, eta bide batez sartuko naiz, ze asko gustatzen zait mirra usain hori, mezetan jartzen dutena, eta momentu horretan gozatuko dut, bilatuko dut nere konexio espirituala, ze ni ez naiz, kristaua, baina bai espirituala, orduan sartuko naiz eta egongo naiz hola harremanetan, nolabait jainkotiartasun horrekin, eta eraikuntza hori eraikitzean sortu zen energia horrekin guztiarekin konektatuko dut, eta aterako naiz, eta joango naiz tofu pixka bat bazkaltzera. Tofu goxoa, bai, tofua, gatza pixkatekin, parrillan, goa, super goxoa, eta gero arratsaldean badakizu zer egingo dudan? Larrua jo, ez. Egingo dudana da, pixka bat, lasai egon etxean, ez ere egin gabe. Ze aspertu ere egin behar dugu, aspertzen ikasi behar dugu, Goiuri. Aspiradora konpontu beharra daukazu. Aspertzearen aldeko, holako dei bat luzatu behar diogu gure gizarteari, kapitalismoak garamatza konsumora, sexua konsumoa da, piragua konsumoa da, bisigua konsumoa da, zer nahi duzu zuk? Etxean egon lasai, leihotik begira. Jendeak nola konsumitzen duen ikusi eta hura kritikatu. Eta momentu batean Instagramen hori kritikatzeko tentazioa daukazunean esatea, ez, Instagram ere konsumoa da, beraz etxean geratuko naiz, hemen fikus bat banintz bezala. Guau. Hori da nere egun perfektua. Guau. Ba ez, Txatean nahiago guarro bat izan. Txatean jarri du Gorkak bere egun perfektuan patata tortilla egon behar duela. Uf, atzo afaldu nun. Atzo gauza esango dizuet. 8 arrautzeko patata tortilla egin nuen. Jo? Pentsatuz, ba, gaur bazkaltzeko ere. Eta ez. Ez zen sobratu, ez da, nola, arrautza azal bat. Ba, zure atzoko gaua izan zen nahiko egun perfektu bateko gaua. Tortilla patata baldin badago. Ui, dena kontatuko nizu. Epa. Ba, zure azken kontakizun honetan gezur asko egon da, noski. Baina bestela Nio zuri tofuara gustatu zaizu. Ez, egia esan ez. Eta orain, ez dadila inor ofenditu, kristauak, espiritualak, tofuzaleak, aspertzearen aldarrikapena egiten dutenak, Instagrametik ihes egin dutenak euren pakearen eta gizartearen norabidearen bila, guztioi ene barkamena. Ez nuen inor ofenditu nahi. Bueno. Goiuri ofenditu dut gehien. Bai, hori izango da. Ni haserretu egin naiz. Osea, ni ari nintzen hemen egun perfektuaz eta milagarren saioaz eta, nola gero Julen geratuko den desmontatzen eta ez den geratuko, eta han non, eta ba horixe, zuek esan didazuen ez duzuela egon nahi nerekin zuen egun perfektuan. Egun perfektua bakarrik. Norberarekin. Norbera entzuten. Hoi hori. Bueno, zuk hala badiozu. Ez behingo dio. Egun argi edo grisei bakarrik abesten. Goizeko Bueno, behengok dio bakarrik, ez dakit esaten duen bakarrik bizi nahi duenik bere egunik, onena. Hemendik esan dute, mesedez, ke guarro hori atera zazue kortean audioan. Hau dio, aurreko ostiralean, Hau dio. azken orgasmoa noiz izan eta ordu erdi lehenago izan zuenak. The Puritan Who Fucks. Ba, ni ez naiz puritana. Barkatu! Baina bastante puritanita geratzen ari zaizu hau dena, eh? Que dena gaizki. Hori zein da larrua jo duzun lekurik xelebreena? Ba, ez dakit. Izu, Ez. Biriatura bisita behar duzu igual. Ez dut jo nahi, biriatuko leiza hortara. Ez dut jo nahi. Ez dakit zein den eta ez dut deskubritu nahi. Ba horixe, ba, ez dakit honek nora garamatzan, uste dut Enekori lekukoa eman behar diogula. Bai, mesedez. Nahiko xelebre ari gara gu izaten eta Bai, Enekok hitz egin dezala berak. notizia xelebre batzuk ere ekarri ditulako. Mesedez. Bueno, ba gaur berriz ere notizia xelebreak badakit jendeari asko gustatzen zaiola. Bai, egia esan arrakasta dute, arrakasta dute. Bai, eta niri ere idazten diate, que ba, ez diate idazten, baina bueno, esango dugu idazten diatela, jendia Daukat inboxa da, Bai. zera, bigarren gainezka, kafeko, bigarren kafeko korreoa sutan dago momentu honetan, esaten diate, Eneko, mesedez, albiste gehiago, albiste, Bai, behar ditugu. jasotzen ditugun albisteak ez dira nahikoak, zureak behar ditugu. Ba, eta horregatikan, nator. Vale, oso ondo. Vale, ba, Tarteka hemen, tak. eta ze prestatu dugu? Igual Xabi Arrietak nahi du pixkat zure notizietan murgildu, ez dakit. Bai, bai, denak murgildu du nahi dute. Hor ez daukat zalantzaik. Baina, bueno, bai, Xabik etorri nahi baldin badu, ba, etor dadila. Etor dadila. Baina, bueno, lehenengoakin hasiko naiz, ja hola zuzenian, hau ja ezagutuko duzue, hitz egin da honetaz, baina nik nahi dut hemen sakonean hitz egin. Ados. Eta da, txinpantzeen lehen gerra zibila erregistratu dute zientzialariek. Ez ba, ez da posible. Bai, posible da, ze gertatu da. Non gertatu da? Ugandako Kibale Parke Nazionalean. Han bi taldetan zatituta daude, ba, txinpantze talde bat, komunitate bat, eta 8 urte daramatzate, ba, gerra zibil odoltsu batean. Hau adierazi du Science izeneko, ba, aldizkari batek, ba, bere ikerketa batean. 2018tik ikertzaileek, 24 heriotza erregistratu dituzte, 17 haurtxo, horien artean. Eta adierazi dute lehen laguntzen zuten animaliak orain elkarren artean hiltzen ari direla. Indarkeria hain handia izan denez, ba, zientzialariek uste dute hasierako giza gatazkak nola garatzen ziren ulertzen lagun dezakeela honek. Wow. Herriaz mintzo zaizkigu zazpitatik hiru ahantzirik. Ei, ei, zergatik bi alde, denei egin ahal digute galde. Zerbait Goiuri hasi da kantatzen dagoeneko. Eta batzuk galdetuko dute, eta zergatik gerra zibila hau? Zergatik hasi da, txinpantzeen artean, ba, nolabaiteko iskanbila hau? Ba, bueno, zatiketa 2015ean, hasi zela, ba, bueno, ondorioztatzen ari dira, badaude hor kausa batzuk, eta, ba, bueno, kausa horien artean, ba, nolabait horiek guztien, ba, hiru kausa horiek, ba, nolabait, ba, zatiketa eta banaketa hau ekarri dute. Eta, bueno, lehenengo arrazoia da, 2014an hainbat txinpantze hil zirela kausa ezezagunen ondorioz. Eta beraz, ba, bueno, kausak ez jakiteak, ba, eragin zuen nolabaiteko, ba, txinpantzeen arteko, ba, ezegonkortasun hori, ezta? Eta hau izan zen baita, hurrengo arrazoia oso klabea, ze 2015ean alfa arrez aldatu zen. Eta hau, ba, bueno, lehen banaketarekin batera gertatu zen, ze, ba, bueno, badakizue, ba, txinpantzeek eta animaliak, ba, askotan alfa har bat dutela, eta, ba, bueno, ba, 2015ean aldatu zen alfa harra, eta hori izan zen nolabait banaketaren lehen, esango dugu, banaketa horrekin hasi zela, ezta? Orain ere gizona borrokan. Atzetikan bazegoen, baina hori izan zen lehenengo kausa. Eta 2017an hau izan zen, nolabait, ba, eztanda egin zuena, ba, 2018erako, ba, gerra hasi zuena, 2017an gertatu zen, ba, arnas, izurrite batek 25 txinpantze hil zituela. Eta 25 horien artean zeuden bi taldeak elkartzen zituzten txinpantzeak. Eta beraz, ba, honela hasi zen iskanbila guztia. Ikerketaren egileek nabarmendu dutenez, txinpantzeak gizakiengatik genetikoki gertuen dauden espeziak dira. Eta beraz, taldekide horiek hiltzera arte erasotzeko baduten gaitasunak taldeko ondasun, lurralde berrian oinarrituta daudenak, iradokitzen du, harreman dinamikak uste baino lotura handiagoa izan dezaketela, gizakiekin. Eta ikerketa honetatik kanpoko aditu batzuek ere, eman dute haien iritzia, esate baterako Alemaniako primaten zentroko James Brooksek, berak adierazi du talde banaketak, gizarteetan izan dezaketen arriskuaren oroigarria dela hau ere. Eta baina zehaztu dute, gure iragan ebolutiboak, ez duela zertan gure etorkizuna guztiz zehaztu behar. Baina hemen lehenengo albistea, txinpantzeen lehen gerra zibila, kausak, eta orain, ja nik uste dut gehiago ulertzen dugula, ez da? Ze duela aste batzuk, atera zenean albistea, izan zen nolabaiteko, ez? Zergatik? Eta orain ja, hemen ja azaldu dizuet. Bitartekaritza zeinek egin behar du. Dagoenean horra, ez? Nazioarteko liskarrak daudenean batzutan eskatzen da, nazioarteko komunitatearen laguntza behar dugu, bitartekaritza, kasko urdinak, etor daitezela, eta Ja, hemen zaila dago, eh? Ni izango nire, baldin baduzue, Ugandara joango naiz. Report bat egingo dugu. Bale, prest Ugandara joateko oso Ni prest nago Ugandara joateko, tximua txinpantzeekin hitz egitera, testiguak hartuko ditut, elkarrizketak egingo ditut txinpantzeekin. Mowgli bialdu behar dute. Haserre daude. Bueno, baina lehenengo joango naiz alde batekoekin hitz egitera eta gero bestekoekin eta hitz egingo dugu. Ja, gatazka hori monotonian ez den erosten. Isilik zegoen Julen, oso ondo, Julen. Nik uste Nekok Mowgliz disfrazatu beharko lukeela. Ez, nik ez mozorrotu behar tximuekin ibiltzeko. Ez. Ja, ohituta nago. Bai. Bueno, hostia, ez ez dio jasotzen, eh? Bai. Ez nuen zuengatik esaten. Ez, bueno, ez. Denok berdin ulertu dugu, ba. Ba, ez da zuengatik, lasai, lasai. Ze, Julen, beste bat bota zu? Hiriatuko eliza monoa gaurkoa. Nahasian doa gaurkoa, eh? Eguraldia bezala. Nik uste tximuek errezago ulertuko lidatekeela Goiurik berak baino. Bale. Bale. Zer deko, hain, bitartekari izan nahi aldek. Ba, ni Suiza. Neutrala. Tartean hor, txak, txak. Ja, neutrala. Bueno. Suiza eta bestea suzio. Ni banua Janirerekin entsaiatzera, behintzat norbaitegan zaintzen nau, ze Den aitortzen hasita Goiuri lagun batek entzuten ari zela galdetu dit zuk, galdetu dizudanean zein da larroa jo duzun lekurik xelebrena, galdetu dit zuk, hemen egin. Nola zuk esan duzu, ba, Biriatuko elizan? Ez, hori zen adibide bat, baina. Zerbait esan nahi dute begiratu. Baino maite duela zure suzio komentarioa ere esan didate. Bueno, hau ja alde batera utziko dugu. Bai. Hemen seriotasuna nahi dugu. Bigarren albistea, bigarren albistea. Hoi da, nik albisteekin jarraitu behar dut. Badakizue, bezala, jendeak, haserretzen da, jendea, bezala. Eta bai, behar du. Audientzia zaindu behar da. Hori da. Irrifarra eta audientzia. Hori da, oso ondo ekarria. Bigarrena, Pink Floydeko David Gilmourren Black Strat gitarra 14,55 milioi dolarrean saldu da. Merke iruditzen zait. Merke? Bai. Zergatik. Ez. Ironia zen. Ah, ados. Ah, bai, ah, bale. Christie's enkantean saldu da New Yorken, eta inoiz saldu den gitarrarik garestiena bihurtu da. Instrumendua, Fender Stratocaster beltz bada, 3 single coilekin, guztiz beltza, eta baina pastilla txuriekin. Zer da single coil? Ez jakinakaren ontzako? Single coil da, nolabait, gitarra batean, pastillak ikusten direnean, bi pastilla bakarreko edo fila bakarreko pastillak dira. Batzutan bikoitzak ikusten dira. Hori da, eta single coilak dira bakarreko. Eta gero selektore badauka gitarrak, bertan zuk aukeratzeko hori hori da, momentu batean sonatu nahi duzun, mastileko, singlea edo doblearekin, erdikoarekin, biak nahastuta. Bueno, gero gitarristek egiten dituzte hor beraien konbinazioak eta, batzutan elektronika hori ere, aldatu egiten da, ba, nahiago dudalako eduki selektorean, hau edo beste aukera hau, edo beste aukera hau, eta ez gitarrak berez zekarrena, eta abar. Eta hor normalean ba, gitarraren kolorea, ekualizazioa, grabe agudo proportzioa, bueno, gauza asko aldatu egiten dira. Oso ondo. Ba horixe. 21 minutuko enkante bat izan zen, nahiko intentsoa egia esan. Eta aurreko errekorra guztiz hautsi zuen, ze aurreko errekorra Kurt Cobainen, ba, bere unplugetan erabili zuen gitarrak zuen, Martin D 18E gitarra akustiko bat, eta hau 6,01 milioi dolarrean saldu zen. Beraz, 6 milioitikan 14 milioira pasa da, esango dugu errekorra, eta beraz, ba, bai, guztiz izan da errekorra. Badakigu nork erosi duen. Ez. Nah. Zer, gauza horiek interesgarriak izaten dira baita ere, askotan, gehienetan sekretua izaten da, ez? Bai. Dirutza hori gastatzen duenak ez du nahi jendeak jakitea, berak erosi duela, baina interesgarria izaten da. Ze batzuetan beste musikari batzuk erosten dituzte. Bai. Bai. Kosta egiten zait ulertzea maila batetik aurrerako, ez dakit. Salmentak edo Salmenta horiek, erostea. bai, enkante horiek, bai, ez nago mundu horretan sartuta eta orduan kosta egiten zait ulertzea. Bai, ez da, bai, nik ere ez dut ulertzen. Eta ziurrenik hau erosi duena, ez da gitarrista ere izango, edo behintzat gitarrista oso ona ez Agian izango. museo baterako izango da, ez dakigu. Bai, hala ere, nahi baldin baduzue, Gilmour gitarra hori jotzen entzun. Montpellier zuzeneko kontzertutik Comfortably Numb, 2016ko zuzeneko batetik. Orain ari naiz ikusten, gitarra hori bera, 2022an, 4 milioi eskasean saldu zela beste enkante batean. 4 urtean, Zenbat igo den, eh? 3.975.000. Etxe bizitza baino gehiago igo da kasi. Bai. Eta bueno, askok esango dute, eta zergatikan gitarra honek balio du hainbeste, ez da? Ba, bueno, gitarra honek badu baita balio historiko bat. Ze, bueno, Gilmourrek erosi zuen, ba, 1970ean, ba, bueno, Manhattango denda batean, eta gitarra hau erabili da Pink Floyden disko garrantzitsuenetan ere. Horien artean, The Dark Side of the Moon, Wish You Were Here, Animals eta The Wall. Nik uste direla gainera Pink Floyden disko ezagunenak, ez da? Eta, bueno, urteetan zehar, ba, instrumentuak hainbat aldaketa jasan ditu, baina, bueno, batez ere, mastan, pastilletan, elektronikan, eta, ba, bueno, musikariak etengabe soinu berriak lortu nahi zituelako. Eta beraz, ba, hori, bigarren albiste. Zer erosiko zenuke zuk, Eneko? Dirua oztopoa ez balitz? Horrelako enkante batean, ba, adibidez, ez dakit, Stevie Wonderren pianoa, ez dakit, horrela, galdetuta, zer erosiko zenuke? Galdera ona, ez dut inoiz pentsatu. Nik ez dakit, ez dut pentsatu ez da ere. Baina, ez dakit, eske, ni musika munduan ez naiz zuek bezain jaioa. Ba, nik gitarrak ez dakit ezberdintzen, eta Ah, musikako zerbait izan behar du. Ah, ez dakit, nere buruan bai, nere buruan musikako zerbait zen, bai. Ez dakit ba nik. Bueno, ba, beste baterako. Ez naiz bat ere mitomanoa. Ja. Ja, bost. ni ere. Bost. Denak bost, bai, sentitzen dut. 4, kasu horretan. Ez, ari nintzen hemen ikusten, ba, nolabait, Ba, bost. aipatzen ari garen Estrato beltz honek Pink Floydeko, disko mitikoenetan, ba, soinua eman duen gitarra honek aurretik bazituela beste batzuk, nolabait rekorrak markatzen ari zirenak, eta hor Kurt Cobain zegoela, Bai, ba, hori da. bere gitarra akustikoarekin, Martin D 18 batekin, ba, MTV Unplugged hori, Nirvanaren, oso ezaguna den kontzertu mitiko hori, Kontzertu mitikoa. ba, hori jotzeko erabili zuena, ez? Eta bat batean azken hilabeteetan gertatu dira batetik Gilmourren, estrato beltz hau, Jerry Garciaren, Tiger, gitarra ere bai, 1979koa, hau ia 12 milioitan saldu zen, eta horrekin batera beste enkante pareko batean, ba, Kurt Cobainen Fender Mustang bat ere, ba, nolabait, aurreratu da, akustika horren gainetik, Smells Like Teen Spirit kantuan erabilitako Mustangak, ba, ia 7 milioi dolar balio izan ditu. Ez dakit, igual zentzu gehiago hartzen diot, oso mitomanoa den jende horretan hildako norbaiten gitarra bat erosteari, Cobainen gitarra horiek asko ordaintzea, ba, ez dakit, erresago ulertzen dut, baina ez Zela. Gilmorrena oraindik bizirik dagoela, Bai, musika bai. munduan jarraitzen duela, Jarraitzen du eta bai. Bai, nik ulertu dezaket baita adibidez, ba, jo, justo aipatu ditugun disko horietan eta Gilmourrek erabili duela gitarra hau, ba, ia esango dugu, ba hori Pink Floyden, ba, disko esanguratsuenetan eta ezagunenetan. Baina hala ere, osea, nik, bueno, aipatu ditugu Kurt Cobainen gitarrak eta horiek ere, MTV Unplugged da kontzertu klasiko bat, batzuen ustez historiako kontzerturik hoberena, eta bueno, hor eztabaida asko egongo dira, baina, kontzertu oso esanguratsua edo ezaguna da. Eta agian nik bai, ikusten ditut zentzu gehiago, aipatu dugun, ba, bueno, gitarra akustiko horrek balio gehiago izatea, ba, Black Strat, hau baino. Bai, egia esan nik ere hala ikusten dut. Hala ere, Goiuri, nik mitorik ez daukat, baino Hammond B3 bat, ikusiko bazenu ondo mantenduta dagoena eta bar, horixe aukera on bada. Oso ondo. Bai. Zure nazarra daukat. Zergatik? 23.000 euro, hi. Hammond B3 horietako bat 23.000 euro, Goiuri. Baina Leslie eta guzti. Eh? Leslie eta guzti. Ez da Leslie. Zera, biratzen efektu rotaria sortzen duen. Bueno, ez dut ikusten, eh? Beti laura bat erosiko diogu. Merke xamarra eta. Bai, bueno, bigarren eskuko batekin konformatzen naiz, eh? Hor, badira batzuk biratan da ibili direnak, eta bai, ez da besterik behar. Badaukagu. Badaukagu azkeneko bat, eta badakizue neri animalien albisteak asko gustatzen zaizkidala. Eta beti noski animali baten albistea, bueno, ekarri dut txinpantzena, baina beste bat nahi nuen, ez zen nahikoa niretzat. Eta orain ekarri dut katu baten inguruan. Ui, hau ere mozkortu egin da. Ez. Ah. Ez. Ez. Katu hau harrapatu egin dute. Zertan? Harrapatu dute kartzelan droga sartzen. Epa, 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 epa. Barkatu? Barkatu? Bai. Nola Katu bat posible? harrapatu dute Costa Ricako kartzela bateko, bueno, Costa Ricako kartzela bateko langileek harrapatu dute katu bat. orain. Esango nuke gustura nik. Harrapatu dute katu bat bi paketerekin. Bata marihuanarena eta bestea kokainarena. Mesedez, ai, mesedez. Jendeak asko pentsatzen du, nahi duenean. Bai. Bai. Poltsatxoak gorputzean zinta batekin lotuta zituen, eta harekin sartzen zen, ba, Poziko, La Letizia espetxean. Baina, eske, katu, baina, zergatik sartzen da katu bat espetxe batera? Bueno, seguraski, hau oraindik ez da argitu, baina seguraski imaginatzen dut pertsona batek lotuko ziola zintarekin, Bai, baina ze zinta batekin lotua baldin bazuen katuak ez dut uste berak lotuko zuenik. Komisioa izango zuen. Bere gorputzari. Ehuneko hogeita hamarra edo. Ez du galderarik egingo. Aizu, nik hitz egiten dudanean egiten duzu galderak, afirmazioak, suposizioak. Eta orain, ze orain, isildu, orain puritana berriro. Zergatik? Ez dauka zer ikusirik puritanismoarekin. Katuen babesarekin baizik. Ah, barkatu. Bai. Oh, nire lehenengo ekuazioan geratu zait pixka bat hola katu batzuei jaten ematea elizatik atera eta gero. Hori ere falta zitzaidan. Bale, bale, beneko, bale, ados. Orduan, katu bat sartu da drogarekin Costa Ricako kartzela batera. Hori da. Eta, nolabait, antzematen dugu hor gizaki eskuen interakzioa egon dela. Hori da, bai. Bueno, ikusi zuten bertako langileek katu honek koskorra handiegia zekala. Eta esaten zuen, ui, koskorra handiegia, goazen ikustera zer dakan. Eta bertan gorputzari lotuta aurkitu zuten 77,76 gramo kokaina eta 235,75 gramo marihuana. Aste beteako. Zozer gehiago ere bai, nik uste dut, baina bueno. Eta argitu al dute zer gertatu den hor? Ez. Baino Ze, nola animalistak zareten ez duzue nahi katua Ipurdi bistan utzi, ezta? Katua ez dut uste izan denikan. Ikertzen ari naiz ni ere oraindikan. Ados. Bueno, Costa Ricako, ba, bueno, hainbat Iturbe detektibea. Hainbat iturrik onartu didate, ba, oraindik, oraindik ikertzen ari direla hortan, eta baina bai, jakingo dugu informazio gehiago, ez dakit noiz, nun, ez dakigu, agian Costa Ricara ere egin behar dut bidaitxo bat, beste bidaitxo bat, Bai, Ugandatik barrena, hegaldiak, pixka bat eskala ona egiten du, bai. Bai, astebete Ugandan, gero beste astebete Costa Rican, eta, bueno, ekarriko dut informazioa. Azkar ikasten du honek, eh? Bai, Oso ona iruditzen zait. Bere Uganda Costa Rica tour, iruditzen zait, zoragarria. Bai, gauza bat esango dizut, Xabi eta Eneko galdu egin ziren Bilbon Ilunion hotelera joateko. Ba, atera kontuak, Galdu ez. Buelta handiagoa eman genuen. Despistatu, deskuidatu. Eneko, Xabi, eskerrik asko, aurrera egingo dugu, ze gai serioetan, hau bezain serioetan, Hau bezain serioa, hori da. murgildu gara daukagu. Txalo, zuretzat, Eneko. Eskerrik asko. Iturbe detektibea. That was a David Bowie song. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Torri nirekin, maitea zaitut oso. Berria naiz auzoan. Zure lepotik nahi nuke goxo goxo. Donostiako udalak azken aldian argitaratu dituen bi hiztegiren inguruan aritu behar dugu jarraian. Aurreko batean, San Juan Baleontziaren lexikoaren inguruko hiztegiaz aritu ginen, eta ontzigintzaren alorreko adituentzat bezalaxe, herritar guztientzat ere erabilgarria zen hiztegi bat zela azaldu ziguten. Kasu honetan, hartzailea fokalizatuagoa dela esan daiteke. Alde batetik, zaintzaren alorrean eta bestetik, merkataritzan eta ostalaritzan diharduten langileei zuzenduriko gaztelania euskara hiztegiez hitz egingo dugu, eta horretarako gurekin dugu Alex Aisa, Donostiako udaleko hiriko hizkuntza normalkuntzarako atalaren burua. Alex, egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, egun on. Bueno, Alex, esan dugu, hiztegi bat oraintxe bertan argitaratu berria, besteak jada, ba, aste batzuk edo denbora gehiago darama, ez dakit, denbora gehiago daraman horren, zaintzaren ingurukoaren lehendabiziko feedback edo ondoriorik ateratzeko modurik izan duzue? Ba, oraindik ez, egia esan, ze oraintxe ari gara, banatzen, hiztegia, ez? Uste dugu harrera ona eduki dula, ez gara egon, ba, zaintzaileekin, beraiekin, baina bai elkarteekin, enpresekin eta abar, ez? Eta justu, bueno, hiztegi hori martxan jarri genuen, beraien eskaera bati erantzunez, ez? Eta uste dugu, hiztegi horrek emaitza onak emango dituela, bide batez aprobetxatu behar dut esateko, antzeko hiztegia Azkoitin jada atera zala, eta Azkoitiraz, kasu hartan, eta oinarrituta dagola hiztegi hartan, Poltsikoko hiztegi bada, eta, badakigu han emaitza onak eman zituela, eta espero dezagun Donostian ere hala izatea. Alex, aipatu duzu, alde batetik horrelakoetan badaude, zaintzaileak, berak daude, elkarteak aipatu dituzu, enpresak, aipatu dituzu, zentzu horretan ez dakit izan zen, identifikatu ziren, beharren batzuk, beraiek etorri ziren zuengana, zuen joan zineten, beraiengana, nola izan zen, hiztegia sortzeko lehendabiziko gar hori, nola piztu zen? Bueno, ba, azkenean, erabiltzaileak, izan dira, herritarrak izan dira behar horren berri eman zigutenak, ez? Kontutan hartu behar da, ba, Donostian ere noski, badaudela edadetuak, batez ere zaintza beharra dutenak, euskaldunak diala, euskaldunak direnak, eta bere ama hizkuntza eta bere ohiko hizkuntza euskera dena, eta horiek nahiago zutela, zaintzaile euskaldunak izatea. Donostian hori esango nuke ia, ezinezkoa ez nuke esango, baina oso zaila da, zaintzaile gehientsuenak eta normalean, ba, pertsona migranteak direlako, etorkinak direlako, eta, bueno, gutxienez hizkuntza ez badute ezagutzen ere, ba, hitz batzuk ikasten hastea, ez? Badira batzuk, euskaltegira joaten direnak, baina, egia esan gutxiengoa dira, eta orduan iruditu zitzaigun, Gutxienez sentsibilizazio lan bat egitea eta pertsona horiek, langile horiek euskerara erakartzea eta euskera erabiltzen hastea eta harreman hori sortzea funtsezkoa dala, ez? Eta alde hortatik, bueno, hori da batez ere hiztegitxo horren helburua, ez? Nik uste esango nuke aitzaki badala, zaintzaile horiek jabetu daitezen ze importantea dan zaindutako pertsona bere ama hizkuntza euskera baldin bada, ba, euskera erabiltzen hastea, ez? Eta sentsibilizazio hori eukitzea, eta azkenean tresna bat eukitzea eskutan, ba, zenbait gauza euskeraz esaten has daitezen, ez? Aleix, euskerarako hurbiltze prozesu horretan, galdetu nahi nizuke, bueno, ba, kolektibo eta kolektiboengatik, ez, ba ote diren jatorriaren arabera, generoa ere sartu nahiko nuke galdera honetan, baina zaintza ere, bueno, ba, genero aldetik nahiko alde batera jota dagoela ere badakigu. Badira nolabait euskerarekiko errezago edo pauso hori ematen duten kolektiboak, hori antzeman duzue? Bueno, normalean, gaztelania ez duten, hizkuntza ez duten kolektiboak, ba, erresago, esan genezake hasiera batean erresago moldatzeko aukera dituztela, ez? Hasteko gaztelania ikasi behar dute, esfortzu hori egiten dute, eta kolektibo horiek, ba, behar bada, erresago hasten dira beste hizkuntza bat erabiltzen. Afrikarrak esate baterako, beraiek ere askotan hizkuntza minorizatuak badituzte, eta horiek erresago egiten dute saltoa. Ezin da orokortu, bai? Baina esango nuke, normalean, gaztelania ohiko hizkuntza ez duten kolektiboek, ba, beste sentsibilizazio bat dutela, ez. Aleix, aipatu duzu lehen, sentsibilizazio kontzeptua ere aipatu duzu, zentzu horretan, izan daiteke, nolabait ere, hiztegi hauek izan daitezke zubilan moduko bat, akaso hasiera batean edo honen ezagutzarik gabe euskarara gerturatu eta euskaltegirako urrats hori emango ez zuen, jende talde batek, ba, euskaltegiratako urratsa eman ahal izateko? Bai, ez, kontutan hartu hona etortzen diren pertsonen errealidadea oso anitza dela, baino errealidade anitz horren barruan badaudela pertsonak, ba, Espainiara datozela pentsatzen dutenak eta hizkuntza bakarra dagoela pentsatzen dutenak. Hona etortzen dira eta hemen beste errealidade batekin topo egiten dute, beste hizkuntza batekin, askotan ez, beti ez, baino badago hor kolektibo bat, bat batean euskera, hemen, aurkitzen dira euskerarekin, ez? Gure Euskal Herri hontan, ez? Orduan, lehendabiziko gauza, uste dut importantea dala, bai sektore honetan, zaintza sektorean, baina baita ere ostalaritzan, ba, adieraztea hemen zein dan hemengo errealidade soziolinguistikoa, kontutan hartzea hemen bi hizkuntza daudela, biak, hizkuntz ofizialak direla, ahal dan neurrin, azaltzea, bi hizkuntzak ez daudela maila berean, gurea hizkuntz minorizatua dela, gizarte honek, esfortzu handia egin du, egiten ari da eta egiten jarraituko du hizkuntza euskera, nahiz eta hizkuntza minoritarioa izan, mantentzeko eta gizarteratzeko eta, ahalik eta funtzio gehienetan erabiltzeko, eta alde hortatik beraien, parte hartzea ere importantea izan daitekela adieraztea, ez? Beraz, errealidade horren berri ematea iruditzen zaigu dala lehenengo, urratsa, ez? Ze askotan edo batzutan esango nuke pertsona horiek, langile horiek, ba, hor hasten dira lanean eta askotan inork ez die esan hemen, beste errealidade dagoenik eta hizkuntzarekin bat batean topo egiten dute, ez? Eta nik uste dut pertsona horiei ere laguntzea, adieraztea zer dagoen, beraiek ere eskertzen dutela. Guk bisitetan, batez ere ostalaritzan egin dugun bisitetan, hori somatu dugu, ez? Ah, ba, mira, ba, jode, joan zaio norbait esanez, aizu, hemen euskera ere badago, bezeroak etorriko zaizkizu euskeraz, ulertu behar duzu zergatik dan, zein dan egoera, eta nolabait, ba, hor zu eroso egotea importantea da, eta eroso, euskaldunak ere eroso egotea importantea da. Eta nolabait, lehendabiziko hartu eman hori garrantzitsua da, ze beraien jarrera aldatu egiten da. Ze askotan, Jendaurrean askotan edo batzutan jendaurrean ari den pertsona hori, lanean ari den pertsona hori, batzutan eraso bat bezala ere hartu lezake hizkuntza, bai? Ui, zergatik ari zait ni euskeraz, o zer gertatzen da. Orduan, bueno, nik uste dut hor badagoela ere lan bat gure aldetik, gutxienez informazioa emateko eta informazioa eman da gero, ba, urratsak eman daitezke, ez? Eta esan duzun hori, uste dut oso dela garrantzitsua, ez, aipatu duzuna, ba, zuri zerbait ematen dizutenean edo zerbait heltzen zaizunean, ba, nola jasotzen duzunak, ba, sekulako garrantzia izaten du, eta zuen aldetik, ba, babes, asesoramendu hori, ba, jasotzen dutenek, eta gero hori jasotzen dutenek berriei ere, ba, hori erakusten baldin badiete, uste dut hori ere urrats garrantzitsua dela prozesu hau normalizatzerako bidean. Bai, eta etengabeko lan bat da, eh? Azkenean, etengabeko lan bat da, lehen ere saiatu gera beste erraminta batzuekin egiten, baina iruditzen zait, bueno, bizi dugun errealidade hau dala, pertsonak, euskera ezagutzen ez duten pertsonak gero eta gehiago etorriko zaizkigu, hori, badakigu, horrela da, eta orduan saiatu behar gea, errealidade horri erantzun bat, ematen, eta horretan ari gara. Badakigu egun batetik bestera Donostia bezalako hiri batean pertsona horiek, euskera ikasten jartzea zaila dala, hasiera batean, lehenengo urrats batean, baina gutxienez euskerarekiko sentsibilitate bat eukitzea oso importantea da. Beraien seme-alabek, seme-alaba baldin badituzte, D ereduan ikasten, jartzea oso importantea da. Beraiek jakitea beste hizkuntza bat dagoela importantea da. Beraiek euskal kulturara hurbiltzea importantea da. Beraiek korrikan parte hartzea importantea da. Beraz, ez da bakarrik, lan bat, helburu bakarra duena, ez, ea hauek euskeraz, egiten duten edo euskeraz, ikasten hasten diran. Bai, hori ere nahiko genuke, baina badago hor inguruan lan bat oso oso importantea dana, ez? Eta urratsez urrats egin behar dana. Alex, teknikoki apur bat hitz egiten hasita, ez dakit, hiztegi horretan, bildu dituzuen edo bildu diren kontzeptuen hautaketa hori, nola izan da lanketa tekniko hori? Bueno, esandako, zaintzaren alorrean, uste dut lan, ona egina zegoela, lehendik, esan dut Azkoitiko eredu hartu dugu ondo funtzionatzen zuena eta hortan oinarritu gera, eta beraz oso hiztegi praktikoa da, oso hiztegi praktikoa da, zaintza alorrean, dabilen edonorentzat, eta ostalaritzari dagokionez, ba, lehendik ere bagenuen guk, egitasmo bat martxan jarrita erraza da izenekoa. Garai hartan helburua, egitasmo, bueno, azkenean antzeko helburua zuen, ez? Orduan, bagenuen, euskarri bat helburua zuena, ba, egunean 2 hitz ikasi, 3 hilabetetan 200 hitz esamolde, ikasiko dituzu, ez? Eta horretan oinarritu gea, bueno, hori gero, bihurtu egin zan, jaurlaritzarekin APP batean, A P P-n hor ere osatu genuen pikin bat, baina, bueno, APP horrek ez du funtzionatu, osea, ez du lortu, ostalaritzako langileek APP hori erabiltzea. Bide batez, aipatu ziguten Gipuzkoako ostalaritza elkartekoek, beraiek ez zutela lortu ere beste alor batzuetan A P P-ak, funtzionatzea, ez? Bueno, hala ere aurrea egin genuen, egia esan ez dugu lortu APP horrek arrakasta edukitzea, beraz, berriro ere atzea egin dugu eta berriro ere martxan jarri dugu euskarri hau, ez? Eta esandakoa, ez? Hitz horiek erabili ditugu lehendik genuen, lehendik aurretik, lan hori egina genuen, ez? Baina iruditzen zait, hori osatzen joatea behar baldin bada, eta ez, bueno, egin litekela errex, baina importantea batez ere da sentsibilizatzea, hitz batzuk egiten ikastea, eta batez ere jarreretan eragitea, ez? Eta gero lortzen baldin badegu, ba, agurrak egitea euskeraz, gauzatxo batzuk ostalaritzan egitea euskeraz, askotan, zerbitzariekin ez dugu ere gehiegi hitz egiten, eh? Ez dugu hitz egin beharrik ere, lau gauza eskatuta, ba, nahikoa da, oinarrizko komunikazioa izateko, ez? Eta hori da, pikin bat helburua. Ikusiko bagenu, lehendabiziko patrikako, hiztegi hau motx geratu zaigula, ba noski, luzatuko dugu eta gauza gehiago jarriko ditugu. Hor ez dago arazorik. Hau lehendabiziko hurbilketa bat da, lehendabiziko euskarri bada,. Eta emaitza onak ematen baldin baitu eta gauza gehiago osatu egin behar baldin bada, ba egingo dugu, arazorik gabe, hortarako gaude. Alex, zentzu horretan Donostia nolabait ere orain, pixkat geografikoki kokatzen hasita auzoz auzoko errealitateak ere pentsatzen dut ezberdinak izango direla, merkataritzan eta ostalaritzan lanean dihardutenentzat. Esan nahi dut, ba, ez dakit, adibide bat jartzeko, turismo bete-beteko garaian, Donostiako erdiguneko hainbat establezimentutan, ba, euskerarik entzun ere ez da egingo akaso edo gutxiago entzungo da, aldiz beste auzo batzuetan ia egunero euskeraz entzungo da, eta zentzu horretan ere langileentzat, hartzaileentzat, beraientzat ere errealitate ezberdinak izango dira. Bai, hala da, eta arrazoi duzu. Hemen argi dakau turismoak, batez ere ostalaritzan, ze hiztegia ostalaritza sektorearentzat da, batez ere auzo batzuetan erdialdean eta parte zaharrean zer esanik ez, ba, atzerritar asko datoz, eta errealitate desberdina da, baino esango nuke, eta alde hortatik, ba, behar bada euskera gutxiago entzuten dute, parte zaharrean beste auzoetan baino, eta hori ere errealitate bada, baino egia da sektore honetan, ba, gero eta langile gehiago daudela, tabernetan eta jatetxetan, mugikortasun handia dago sektore honetan bereziki, ze orain, gero nahi baduzu aipatuko dizugu, gu bisitak egiten ditugu establezimenduetara, eta bisitatuko ditugu ere establezimendu horiek, baino bigarren bisita bat itera goazenean askotan ez ditugu lehengo langileak aurkitzen, dagoeneko ja beste nonbait daudelako, hau ari direlako lanean, ez? Eta, bueno, hori ere errealitate bat da egia da ez dala berdina Añorgan edo Igeldon lan egitea, hor euskeraren presentzia askoz handiagoa da, parte zaharrean baino, baina langile, euskera ezagutzen, eta ulertzen ez duten langileak barreiatuta dauzkagu ja leku guztietan, eta ez badira iritsi, iritsiko dira, laster. Bai. Alex, aipatu dituzu bisita horiek, establezimentuetan egiten dituzuen bisita horiek, konta iguzu nolakoak izaten diren eta ze helburu izaten dituzten? Bueno, hasteko guk urtero 2000 bat kale mailako establezimenduak bisitatzen ditugu, 2000 bat establezimendu esango nuke urtero. Gure zerbitzuen berri emanez, ez bakarrik hiztegi hau, ba, edozein, gure diru laguntzak euskera ikasteko, edo itzulpenak egiteko, edo, gure errotuluak euskaraz egon daitezen, gure diru laguntzen berri emateko, bueno, dauzkagun zerbitzuen berri emateko, Eta, baita ere, eta aipatu nahiko nuke, identifikatuta dauzkagula ere, Donostian euskeraz eman dezaketen, zerbitzua eman dezaketen establezimenduak, bai? Donostian kalkulatu gutxi gora behera kale mailako establezimenduak, ba, 4500 bueltan egongo diala, ze itxi eta ireki egunero egiten dira, beti ari naiz kale mailako establezimenduez, eh? Eta, zerbitzua euskeraz eman dezaketenak 1600 bat badira. Horiek euskeraz barra barra egitasmora atxikituta daude, euskeraz barra barra marka, lortu ezkero eta hor pegatina bat edo, jartzen dute establezimenduan, eta horrekin adierazten dute, ba, jendaurrean ari den langileen erdia gutxienez, euskeraz ulertzen dula, eta prest dagoela lehen hitza euskeraz egiteko, eta herritarrak eta, bezeroak euskeraz hartzeko, eta gutxienez Donostian 1600 establezimendu dira, bai? Badira ere gehiago, batzuk esaten dutelako, ba, ni ez naiz, egitasmo honetan, ez dut egitasmo honetan parte hartuko, ba, hainbat arrazoi direla medio. Eta badaude, beraz, gehiago ere badaude baina gutxienez 1600 badira zerbitzua euskeraz eman dezaketenak, ez? Eta, bueno, urtero, bisitatzen ditugu ikusteko baldintzak, betetzen ote dituzten, ze, egoera aldatu daiteke, langileen, aldaketa handia delako, irizpideak ondo betetzen dituzten, eta abar, ez? Eta aprobetxatu dugu, ba, aprobetxatu dugu maiatzean, ba, hiztegia ere banatzeko, tabernetan, ez? Donostian jakin ezazuen gutxi gora behera kalkulatzen dugu 600 bat ostalaritza establezimendu egon laitezkela, eta lehendabiziko fase honetan, ba, hilabete hontan hasita, establezimendu, taberna eta jatetxe bisitatuko ditugula, hiztegiarekin, bai? Gure helburua da lehendabizi, establezimendu horietako arduradunarekin egotea, eta hori ere bada ja lan handi bat, ze ez da erresa beraiekin egotea eta hitz egitea, eta azaltzea zein dan hiztegi honen helburua, azaltzea bere establezimenduarentzat interesgarria izan litekela, eta langile erdaldunak baldin badituzte, ez erdaldunak, baldin badauzkate euskera ulertzen ez duten langileak, ba, gu langile horiekin egotea, hiztegia emateko eta azaltzeko zergatik ari garan hau banatzen eta ze importantea dan beraiek euskera ikasten hastea, ez. Baina lehendabiziko lana arduradunekin egin beharra daukagu, ez. Kontutan hartu behar dugu, <clears throat> bezero gipuzkoarren 90%ak uste dula enpresek herritarrak aukeratzen duten hizkuntzan erantzuteko ahalegina egin beharko luketela. Hori da gizartearen nahia, hori da, ez? Eta importantea da, importantea da arduradunek ikustea bezeroek hori nahi dutela eta bezeroak gustu egotea beraientzat ere errentagarria izango dala, ez? Eta Donostian, gezurra baldin badirudi ere, badakit parte zaharrean atzerritar asko dagoela, baino esango nuke bezero gipuzkoarra diala, bezero garrantzitsuenak Donostian, Eta beraz, gipuzkoarrak kontutan hartu behar da, gipuzkoarren 46ak erdiak erabiltzen dula euskera lehentasunezko hizkuntza gisa. Eta gipuzkoar asko etortzen dira Donostiara, donostiarrak ere gipuzkoarra gara, eta beraz, hizkuntza kontutan hartu beharko luke. Gaua bizi goizean hil, hasi beste noiz egin. Kontsumitzaile gisa zalantza sortu zait, Alex, euskaraz barra egitasmoan parte hartzen duten establezimenduen zerrenda bat nonbait kontsultatu dezakegu, aurretik jakiteko edo hara joan behar zara ikurra ikusteko? Bai, ez dago, bere garaian, bueno, egitasmo hau Eusko Jaurlaritzak martxan jarri zuen, ez bakarrik Euskal Autonomia Erkidegoan, hau Nafarroan ere martxan da. Adibidez aurreko batean Lizarrara joan nintzen eta ikusi nun Lizarran hainbat establezimendu badutela euskaraz barra, eta iparralden ere jartzeko asmoa zuten, ez dakit ja martxan jarri dan, duela 3 urte martxan jarri zan, baino ez dago leku bat, ez dago webgune bat, nun jasotzen dun ze establezimenduk dauden atxikituta egitasmo honetan. Pentsatzen dut Jaurlaritzak izango dula asmoa hori egiteko, baina Donosti mailan behintzat ez dugu egin, orokorragoa delako. Orduan, nola identifikatu lezakeen zeak, ikusi jendeak nola hartzen duen.